osatzen dutenean ezezkoaren blokea, ezezkoaren frontea, hau da gure tresna. Aurre egiteko tresna, hauxe da. Jendeari, herritarrei, galdetu alizateko lege proposamena. Hau da, beraien imposizioaren, beraien ukazioaren aurrean, demokrazia. Hori da gure eskaintza politikoa. Demokrazia, jendeari galdetzea, jendeari entzutea, eta jendearen hitza eta erabakia onartzea. Hortarako, ekarri dugu gaur ona legebiltzarrera lege proposamen hau. Madrildik ezezko blokearen aurrean, Alderdi Popularrak, Ciudadanosek osatu duten ezezkoaren blokearen aurrean, inposizioaren blokearen aurrean, ukazioaren blokearen aurrean, guk herrien alde, guk eskubideen alde, guk demokraziaren alde, eta hortarako jendeari galdetu nahi diogu. Jendeak zer pentsatzen duen jakin nahi dugu, eta jendearen erabakia gauzatu nahi dugu. Gure tresna, herritarrek guri emandako zilegitasun demokratikoa da. Eta gure ustez, nahikoa da demokrazia bera, demokraziaren oinarria ukatzen duen estatu baten aurrean. Hori da gure bidea, eta ez dugu lege proposamen hau ona ekarri hemengo inorekin konfrontatzeko, ez da gutxiago ere. Hemengoekin adosteko ekarri dugu. Eta gure helburua da, Madrilen gure herria ukatzen dutenekin, gure nazio eskubideak ukatzen dituztenekin konfrontatu ahal izatea. Konfrontazio demokratikoaren aroan gaudelako. Katalunian, Euskal Herrian eta Espainiar Estatuan. Haustura demokratikorako garaia da eta gure tresna da demokrazian sakontzea. Nola, herritarrei galdetuz. Eta hortarako, ona gure tresna. Konsultak, galdeketak, legeztatzeko proposamena.